Bueno, aspaldiko dan hori, emoten dugu gaur emongotzule azikera, aurtengo denboralderi. Egunokaz ibilinaz begire, ia zeu topetan dodan, ez da gauzan dirik egon diez zera batzuk, errotari batzuk, eolako potintxu batzuk, txikitxu batzuk, baina gauzan dirik ez. Eta gaur, zeu zer, gauzan dirik ez, baina zeu zer tope dut. Eta bueno, bintzat azikera ofiziala emongotzu denboralderi. Euri asko bota deu, Augustoaren 31tik ona hemen ize 150 litro bota deuz, azkeneko 3 egunetan ize 50, eta horrek lurrea apuruete batetik ondotorgeko lurreri, baina bestetik otzitu ingo deu, eta aurrengo egunetan hotza dakar. Hemen ikusten dozuzenak, aurten mikorrizako dugu zen urkizek eta aretz batzu diez, ze ez da dana hartzie, apuruete landatzie bebai, eta guri inguruen dauen basotxo bat mikorriko dugu, boumikaz batera, eta apuruet, beste proiektu bat. Eta hau izan da gaurko usta. Ez da gauze handizebe, baina hor badauze errotari batzuk, gibelurdinek, kantaeluzak, saltzaparretzikoak, eta, euliz batzuk. Euliz, bai izango nuke, euliz egizela, ia ez da gauze handirik, baina, posik. Ez da asko, eta hau eskerretara dauen izan ezik, hori apuruete, lehenengo izen da, eta bakizuan ziadie, baina bestiek apurre janda dauz, horregatik hartu daz. Eta ez dut uste hasiko dizenik. Eta gero lehenengoak izan da beti gogoa. Ikusiko gurren gugunetan, ze fresko dakar, da iguale gelditu ingo da aprobaten, baina, emoten deu urte derra datorla gorgorkoz. Venga, ondo izan, eta hurrengo arte.